da gure hirugarren bideoa, musika lenguaiari buruzko hirugarren bideoa. Sartzen gara, Javi Musikan, bai, jartzen baldin badugu hau interneten, agertzen zaigu, gure bloga, musika lenguaian, musika lenguaia klikatzen baldin badugu, agertzen zaigu orrialde hau, eta gero sartzen gara hemen, luzapen ikurrak. Luzapen ikurrak puntua, ligatura, bai, kalderoia. 3 gauza daude notak luzatzeko. Bueno, puntxu bat gehitzen badiogu nota irudi bati, honen iraupena luzatuko da bere balorearen erdia, bai? Imagina ezazue. Nota irudia hementxe daukagula borobil bat eta bere baliokidea edo baliokidetasuna bitxuri, bai? Beltz batek bitxuri. Jartzen baldin badiogu, bai, puntutxo bat borobilari, lortzen ditugu 3 txuri, bai? 3 txuri. Orduan, gehitzen dio balorearen erdia, bai? Imagina ezazue, borobil bat banatzen dugu, erditik lortzen ditugu txuri bat, ez da beste txuri. Bai? Pues, hau da, borobilaren erdia, bai? Puntu batek luzatzen dio irudiari erdia, bai? Orduan, bitxuri, bai? Borobil bat. 3 txuri, borobil puntiodun bat, bai? Txuri bat, baliokidetasuna edo baliokidea da bi beltz, ezta? Txuri bat, berdin, bi beltz. Puntilloa jartzen baldin badiogu txuriari, luzatzen diogu balorearen erdia. Orduan, luzatzen diogu beste beltz bat. Orduan, txuri puntillodun batek balio ditu 3 beltz, bai? Gauza bera gertatzen da beltzekin, bai? Beltz batek balio ditu 2 kortxea. Jartzen baldin badiogu puntutxo bat beltzari, lortzen ditugu 3 kortxea, bai? Puntilloak jar daitezke, bai nota irudietan, borobila, txuria, beltza eta bai isilunetan, ere jar daiteke edo jar dakioke puntillo bat isilune bati, bai? Gero daukagu ligatura. Ligatura lerro makotu bat da, bai, makotu bat, bai, kurba, bai, lerro makotu bat, izan daiteke goitik, horrela, eta betik horrela, bai? Hementxe daukazue, bai? Bai, hementxe daukazue ligatura bat. Bueno, eta hemen, bai, lerro makotu bat, bi nota, izen bereko eta soinu berekoak lotzen dituena, bai? Hau da, lehenengo notari, bigarren notaren iraupena gehitzen zaio. Baina nota bera izan behar da, esan dudan bezala, bai? Nota bera, adibidez, do eta do, re eta re. Kasu honetan, mi eta mi. Kasu honetan, fa eta fa, bai? Izan behar dira, berdinak, bai? Notak. Nota bera, do, do, re, re, mi, mi, liga daitezke, bai? Ligaturak elkar ditzake 2 konpas desberdinetan dauden 2 notak, bai? Hementxe, adibidez, si eta si hau lehenengo konpasean dago, eta si hau bigarren konpasean dago. Orduan, bana edo lotu daitezke ligaturaren bidez, bai? Kasu honetan, si, osea, do eta do, bale? Do honen balorea gehitzen zaio do honen balorea, eta ligaturak lotzen ditu lehenengo eta bigarren nota irudiaren balorea. Ligaturak bakarrik nota irudietan, isilune batean ezin da ligatura bat jarri, bai? Bakarrik nota irudietan, do, do, re, re, mi, mi, esan dugun bezala, bale? Eta kalderoia jar daitezke bai soinu batean, bai nota irudi batean, edo isilune batean, bale? Orduan, zer da kalderoia, pues hau? Erdi borobil bat, puntu batekin erdian. Eta nota isilunaren gainean edo azpian jar daitezke, eta kalderoiak luzatzen du soinua edo isilunea, eta konpasa eteten du. Momentu batean konpasa eteten da, bai? Eteten da.
Normalean, konpasa ez da inoiz gelditzen, bai? Hartzen dugu erritmoa eta hasieratik bukaeraino, baina kalderoia bat agertzean, konpasa momentu horretan gelditzen zaigu, bai? Zenbat interpretearen arabera, edo zuzendari imaginazio orkestra batean, orkestrako partitura batean agertzen dela hor kalderoi bat. Zenbat iraun behar du? Pues zuzendariak agintzen duena, bale? Bueno, erabiltzen da batez ere lan musikal bateko azken notetan. Azkenengo notetan edo zerbait erdian, bai? Nota lan musikal baten erdian zerbait gelditu behar baldin badugu, agertzen zaigu hor kalderoia. Bueno, eta honaino luzapen ikurrak, bai? Hurrengo bideoetan azalduko dizuet eskalak, alterazioak, tempo eta bar, bale? Venga, ondo ibili, gero arte.